Arrasaten iaz sortutako Anita Parker taldearekin jarraitzen dugu. Apa, bikote? Kaixo, Bueno, swing doinuak ekarri zenituzten eta orain disko berriarekin doinu dantzagarriagoei erritmoa bizkortu eta elektronika pixka bat ere sartu diozue. Nolako diskoa aurkeztu duzue? elektronika pixkat edo asko sartu dugu oraingo honetan, aurrekoan ere, hori da gure oinarria. Akaso oraingo honetan horrek badauka protagonismo gehiago eta oso diska edo disko anitza dela esan genezake, ez da? Bai, kontraste duen, egun ondan hoi, hor da bentzela kafiekin. Kontraste duen disko bada, bestia igual borobiltxua guazan holan matiz gutxi, honek dauzko geixau eta ertzorreik mine itxeko enditxugu, apurtxo bat espabilatzeko edo badaz kantu lasaiak, baina badaz kantu oso bortitzak eta kaineruak, eta gero dantzagarriak danak molde elektroniko hortan. Oso ezberdinak dira euren artean abestiak. Baditugu oraindik ere bi elektroswing egin ditugu, baina horrez gain beste era batetako abestiak ere egin ditugu. Bolero elektroniko bat ere horrekin ausartu gara. Beraz, entzun beharko duzue, jakiteko ea nolako lana egin dugun aurten. Primeran, hori azkeneko emaitza edo, baina grabazio hori galdetu nahi dizuet, izan ere, diskoa, Arrasateko Xot estudioan grabatu zenuten, erre eginda, eta horren ondorioz, Katarain estudioan grabatu izan behar duzue zeuen bigarren lan hau, ze sentsazioekin? Hombre, lehenengo kolpe latza izen zen, etxie galtzia, eta bertan errezan dana gaitxi, baina, gero egiz esan lagunen injarra eta elkartasunakin, euki genuen ohorea eta lujua, Katarain estudioak berriz zabaltzeko, eta namazan babespeien gure lan aitzeko, eta egiz esan etxien bezala egon gitzen, bi aste egon gitzen trauta eta gure ideiak nahazten, eta izen da magiko. Nahiko espirituala, bere alde espirituala euki dago. Talde moduan ere oso aberasgarria izan da. Konbibentzian ibili garelako bi astez, udan, Nafarroako mendi artean, lagunez inguratuta, nire bizita asko jaso ditugu, eta, Jonan Ordorika auzokidea zen, eta gutxi gora bera, gurekin pasatzen zituen arratzale guztiak, eta oso era positiboan ikusi dugu esperientzia berri hori, ez? Gauza txar guztietatik atera behar da zerbait ona, eta kasu honetan gure bigarren horrela grabatu izana, kriston esperientzia izan da. Aukera polita. Azkenien gauza txar batetik transformatzen zerbait oso positiboan, eta hori igertzen da diskuen. Dagoeneko 60 kontzertu baino gehiago eskaini dituzue, Euskal Herrian, inguruetan, Japonian zarete, Japonian ere izan zarete, zer moduz? Japonian eta Korean primeran, ezin hobeto, kriston hori izan dela esperientzia aberasgarria, talde moduan eta pertsonalki danontzat, ez? Ez hitzik gabe. Egiz esan, esperientzia horrek zure eta zure kantuekin nolan etxienen jako zerbait jutia munduko beste puntara eta ikustia japonesak eta koreanuak dantzan eta zure egi horreikin purtsu bat izerdixe botatzen positiboa eta gehien bat gure zuzeneko energia hori gehitxuen jo. Eta nola, naiz eta hizkuntza ezberdinak hitz egin, ez? Musikaren bitartez nola munduko beste puntan bizi den horiekin komunikatzera, oso polita izan da. Handik lagintxo bat ekarri duzue, bideoklipean oiukatu izeneko bideoklipa segidan ikusiko duguna, han grabatu duzuelako. Bertako imaginekin, gure turismo eta hango esperientzia gehixen oiukatzia, gaur egun bizi dauen gainin eta hainbeste informazio iturri, hainbeste emuten da hainbat buru, hainbat aburu, eta batzutan ez dakigula ze esan bez, ze Maria duen honena oiukatzia eta malaletxe apur bat aunque sea kafe orduan ez da gitxe.
Primera mami esker, bikote, Zuei, bai. sorte hon hemendik aurrera ere, eta hementxe Anita Parkerren oiukatu bideoklipa. Beltz-txuri, hori edo berdea, trans, gay edo heteronormala, langilea, espainol petoa, DJ-a managerra, denetan kaskarra, gizon eme edo gauza, ukabila asamblada, ta hipoteka banaka edo batera, eskuak gora, zure botoa sistemaren aitzakia da. Desberdina demokrazian, Europa eguzkia eta patera, Goldman Sachs edo gobernua, kapitalismoa, violentzia da, inozoen arrokeria, boterearen txontxonkioak, smartphonearen azken aplikazioa, Jorge Bukai eta kokaina gurutzeak karea, eta porlana ranerrak, bizikletak ta memeak, bataka edo batera, eskuak gora, zure botoa sistemaren aitzakia.